Ba, ni trastorno ni bilintzen, 2005 urtien azeien da 2010 urte arte, ero. Apa, ni be trastorno ni bilintzen da, ba, bixe, 2005-etik ibili ginen 2012 artero, da, ba, ja, amaitu inginun, da, ba, beste, beseo zer, sortxi erabaki inginun. Bueno, ni be bestio moduen, Aterizio goten hasi nintzen, gero enginun lagun arteko talde bat, gero bertzino talderen baten behar joitzen dut, eta oina burba zerizua, ba, neba, ekin gabiz gustara. Bo, ba, nik amar urtez edo jodote kru estaldien gitarri, eta, ba, hori, ba, oin, azkenien, zin, maz, ba, honekin elkartu nintzen, da azkenien hasi ga joten ebadan. Ba, ni beza parrotan da, bueno, frakaso da Little John, and the Howling Diablos. Da gero, bueno, Rayo Birmanen berzino pein gindu zen, da apur bat edan nien enredo. Ba, ba zelan trastornak hau zen, da, ba, espertut edo ginen, ba, beste talde bat sortzeko asmuaz, da, ez dakit zer, da, hasi ginen saietan, lier gitarren ni baju eta pelio bateria, hasiera baten. Da gero, ja, pentsa ginen, ba, zeo zer, ja, zer izoa behitie, da ja ba sartu ziren Jon da Jon da hori da ja nebada sortu zan orduen da zeinen kontzertu egemoten kanta sortzen da oso gustora. Alegin egiten duz gu gure duenke euskaraz gehiago egite. Oin, fonetikamente ba gehiago guztan txaku inglesa rock and roll antzako. Lehen zan duen moduen ba trikitiz euskaraz, rantxera gerderaz da rock and rolla inglesez. No, no, no.